Kaixo, nire izena inekiteria da, eta bueno, ba, teknikan dara mazkete urte batzuk lanea, beti ikate esparruan, eta ikateekin pixkat saltxeatzen. Ez? Gaur egun ikate taldeko koordinatzaileare ba naiz, eta printzipioz ikateak txertatzen deitu diogun lan hil honen ardura duna. Ez? Bueno, labur azaldu nahi nizueke, zein dan proiektu txiki honen helburua, ez? Eta izango litzake oso xume eta era azkarrean esan da, bueno, pues, taldeekin o ikasgelan ematen dugun prozesu hori, ikaskuntza irakaskuntza prozesu hori, hobetzea. Eta hobetzea ez metodologikoki nolabait era puruan esan da bada ere, baino ikateetan oinarritutako jarduerak txertatuz. Eta nola egingo dugun, txertaketa hori. Bueno, azkeneko ikasturtean European Eskundet izeneko erakunde europear batetan jardunaldi batzutan parte hartu genuen eta bertan ezagutu genuen ITEC proiektuaren emaitza izan den edo bizta izeneko toolkit edo erremintakutxa moduko bat, ez? Eta erremintakutxa hori finean metodologia bada, non pauso batzuk jarraituta helburua litzakeen pues jarduera horiek edo nolait ikasgelako jarduera goi guztiak nola hobetuko ditugun edo nola moldatuko ditugun ikateak txertatu ahal izateko. Eta hortarako planteatzen dute metodologia bat, ez? Eta metodologia hori izango da martxan jarriko duguna. Hortarako taldeak sortu ditugu, hortxe zabete zuek, eta taldearik eta heterogeneoak. Bai irakasleak, bai ikasleak, txertatu ditugu eta finean asuntoa izango da ikate jarduerak ikasgelan txertatzea. Eta nola txertatzea izango da zuon erabakia edo egiteko, ez? Aipatu dugu bezala talde horiek heterogeneak izatea bilatu dugu, pixkat perfil guztien parte hartzea bermatzeko. Irakaslearen ikuspegia, ikaslearen ikuspegia, ezagutzak, bakoitzaren ezagutzak, ikate ezagutzak kasu honetan eta bakoitzaren proposamenak jaso ahal izatea amaierako dokumentu horretan, ez? Non definituko dugun, nola moldatuko ditugun ikasgelako jarduera horiek, ba eraginkorragoan burutu ahal izateko, ez? Bigarren fase batetan, ba pixkat irakaskuntza munduan ditugun tendentziak aztertuko ditugu, beti ere ikatean oinarritutako tendentzia horiek. Pixkat horren inguruko eztabaida txiki bat egingo dugu eta tendentzia horien artean lehenetsiko ditugu iruditzen zaizkigunak garrantziaren araberakoak interesgarriagoak iruditzen zaizkigunak, ez? Eta horietaz gain, proposamenak baldin baditugu noski, beti irekiagoa taldea, ez? Ondorenera, ikateak txertatzea ari garenez, helburua litzake hirugarren fase honetan irakasle zein ikasleen ikate gaitasun maila hori zein den ezagutzea, ez? Eta hortako baitugu formulario txiki batzuk, non irakasle horren edo horien eta ikasle horien ikate gaitasunak autoebaluatu egingo diren eta hori ere oinarritzat edo tresnatzat ere erabiliko dugu, ez? Pixkate aurrera begira diseinatuko dugun hortan, ba ikusiko ditugulako zein utxune daukan bakoitzak, zein dargunei dauzkan bakoitzak eta bueno, ba zerri utziko diogun, ez? Hurrengo fasean proiektu honetan edoentzat eduista toolkit horretan aipatu da eduista toolkit horretan planteatzen den berrikuntza eredua daukagu. Bertan ikasgelan egun egiten ditugun jarduerak edo entzat ikasgelaren dinamika hori teknologikoki berrikuntzari dagokionez zein mailatan daukagun ikusiko dugu eta helburua litzake ikustea zein mailatara salto egin nahi dugu. Eta nolakotasun hortan egongo da gure lana. Hau da, nik lehenengo maila batetan baldin banago eta hirugarren mailaren exigentzia X baldin bada, X hori nola despejatuko dudan eta nola egingo dudan salto zein jarduera planifikatuko ditudan, hori izango da talde horren lana. Eta talde horren lana nola gauzatuko da? Ba, pixkat, fase guzti hauetan ateratzen ditugun ondorioekin, mai baten bueltan eseriko gara eta helburu izango da jarduera konkretu batzuk idaztea. Jarduera horiek idaztea, lerren historia deitzen zaion hori idaztea, ez? Eta bertan
idazte prozesu horretan IKT jarduera txertatuko ditu. Ba, adibide gisa aipatu izan dugu askotan, adibidez Twitterren erabilera nolabait bultzatzea taldea. Era ezberdinetan, edo bideokonferentzia, edo bideoen erabilera, edo tresna kolaboratiboen erabilera. Mila esparru ditugu jorratzeko eta mila ideia aterako zaizkigu, o atera beharko litzaizkiguke, eta horiek martxan jartzea da helburua. Guk idatziko dugu learning story hori, baino horrek ez du esan nahi berritzailea danik bere kabuz. Eta egingo duguna da, moketan, hainbeste erabiltzen den peer review edo metodologi hori, ba, learning story horrekin erabili. Alegia, talde batek garatzen duen historio edo idatzi hori, beste talde batek nolai baloratuko du. Baloratu, beti ere ikuspegi positibotik, erabaki beharko du berritzailea oteran hor planteatzen diren jarduerak edo ez diren berritzaileak, eta berritzaileak diren einean edo ez diren einean, ba, ekarpenak ere egin ahalko ditu, ba, bestelako talde horrek. Eta amaiera amaitzeko edo amaiera emateko prozesu guztiari, baina da, idatzi dugun hori aplikatu beharko dugu, ikusi beharko dugu ze impacto daukan talde horretan, eta impactoa izateaz gain, edo izatearekin batera, nola edatuko dugun ikastetxe barruan, ba, martxan jarri dugun piloto txiki hau, ez? Baldin eta merezi duen, eta egin barreko balorazio guztiak egin ondoren. Eta pixka eta ekezperonekin amaitzeko hortxe auskazue, sakontzeko eduki txiki batzuk, bueno, bideotxo batzuk ingelesez daudenak gehienak, eta pixkat itzeingo ditu digutenak zergatik olako proiektu bat eta murgiltzen da European Eskunet izeneko erakunde hori, ze bilakaera ematen ari da ikasgeletan, eta ondoren bigarren ataltxo batetan nola ingo duen, aipatu da edubistatu egite hori, heldutasun berrikuntza, heldutasun eredu horren ingurukoak, eta bar. Eta besteri gabe, hori da oso azkarrean, hause da, proiektori dagokionez, momentuz beharrezkoa dugun informazioa. Gero jungo gara pixkanaka, fase bakoitzean, argitzen, zein da egin beharrekoak eta nola egin ditugu. Ba, eskerrik asko.